Duela zortzi bat urtetik istripuak Stop elkarteak errepideetan hil diren pertsona konbentzen ditu. Euri jasa eta hotza ez dira oztopo izan Donostiako alderdi ederren gaur omenaldia egiteko. Bai Eusko Jaurlaritzako errepide zuzendaritzatik eta bai Gipuzkoako Foru Aldunditik, hezkuntzak eta batez ere aurre eta gazteekin prebentzio lana egiteak istripuei aurre hartzeko duten garrantzia azpimarratu dute. Azkeneko bi urteetan Gasteizen adibidez 4 pertsona hil dira autoek harrapatuta. Estatu osoan joan den urtean guztira 376 oinezko zauritu zituzten errepidean. Euskal Erkidegoan ertzaintzaren eta udaltzaingoaren datuen arabera, aurten 48 pertsona hil dira hiri barruko zein kanpoko errepideetan. Donostiako ekitaldi honen parekoa egin dute estatu osoko hiriburuetan. Istripuak Stop elkarteak autobideetan abiadura muga ez igotzea eskatu du besteak beste.